Lurre itxosu eta zerue batxindiz gazteluatxe. Beti gora eta goitxi bera datozen antopaguni. Inoiz ez duz topako kantatan aipatuten dizen atxineko altxorrak. Bai geure rekuerdo hobienak, betiko gordeta lotu diez berton atala duzen milek argazkitzen. Lela omumagaz eta txitxegaz, gero amagaz daitxegaz, lagun kuadrilligaz, semea labakaz, eta eskilara gero eta gogorra hoitzen dizen nien lobakaz. Ondo baino beto dakizie zenbat izen izen biharreko eskilara gaztelugatxe harri-sarri eraiki zauinak. Izer dizen errastu ez jarraitzu lehion dino, Bermion hasi eta zuek hainbet bider bilustu niko ermitxin hormatara ino. Ni nahi, Juan. Juan Barturen. Bermion, Juan Baikio. Hau erazaneko esan zan, mille behatziren da iruta mazurtzien. Bai, zu omotxoin. Zuen hartu zenien. Tordutiko nahi orduen izan ekipo bat. Orduen izen gaitzen, hogei lagun bueltie. Baitxe, egota bozu edo, eta barbe bai. Bai, entre voluntazio, entre bermio, bakio, gero, ama bostera. Da ama bostetik, ba. Geuariz, geratzen gaitzena. Nina amable. Eta dut hemen, ba, egota bozu ere bat. Hemen, ba, pintxe, nahi konpondu daitzena, nahi garbetxu, bat datorrena. Me llamo Jesús Domínguez, llevo aquí 20, 22 años. Yo me encargo más o menos de electricidad, soldadura, todo lo que me manden. Y contento y a gusto. No, ni nahi jocinas, Mauri. Da, neure bizitzen barrotxa esan nahi. Me leitzen dutaz barrotxan biharrak, lagundu pintxete, garbitzuten, horrek eusen guztizik. Atakot izena Jesús da pille du madariaga. Nita dut esamen amasei urte. Zapatu, zapatutan. Bardin jaurizi badan zein inetazi amnetan tengariko hau zagot. Zanfuan eguneko urte entorten gariz, bizperan. Imitzen du barra, amenetzen da lagun batzuk elo, irurok elo lau, berau zagoten. Goizeko zei txerdiztako amenoten gari lanako gomezi dau. Gero karten du Zanfuan bertan txorizuek eta hogin zertzutizen basaltziko amen. Eta jentik etzen duzko dato zeina Zanfuanera lagundu asko aurrek izeten, ogizek eta loko gauzek izeten da aurrak. Ba, aurrak dago, mazai urte da urtetik amen. Mille behatzen da irurogei, hazi gaizen ba, onatze torten, bai orduen izate izizan, bermiotarrak, paketitzu, zapata, kaja, eta jateku, eta Zanfuanera, ontsa gilez, mezietzu, eta Zanfuanera, eneperire, eta eneperire bakizora zantzan. Hori nobizutan, gauzlabe bai, Hau jorako da, ze hau da urte bete ni baino gazti hau. Urte bi. Ba, urte bi. Arton, ba. Bermitora parkatu dizila, Arton ez da humezari San Juan egorik eta. Egun hori, Xabi! A ver, ¿qué tal por ahí? Hemos empezado bien la marea y ahora se han metido corrientes, vientos, aquí grabamos de nuevo. Nosotros ya sabemos, somos devotos de San Juan y aquí esperando a que den las velas, toquen nuestras campanadas y a empezar a funcionar. Y que San Juan, a ver si espabila un poco y nos da lo que nos hace falta. Salud ya tenéis, o sea que peixe. Pescao, Gabitxo, oso ati bet, ezkerrik asko, ondo bilurtek. Agur, agur. Bai, agur, agur. Denbora gitzien daruna, ba, neu nahi, ze nire itzi bilzan amen 40 urte. Eta hartu ondoten beran relebue, eta, ba, horrein neu nabil. Guk ez du ezgatuten eze, bermeko jentie, etorte gota, pozik ikusti gizik eta San Juan ze politxo da, hauri bermitxutik gure du bakarrik. Leko politxe da etorteko zapatun, eta dakonak ganie ba dinosu lagunduteko eta hitzeko eta kuadrien egoteko,
Ba, ni pentsatu guze politxe dala. Ez to pentsaten amaitzuko danik. Pilo bat urte egon zan komisinue eta ondino segidu itzen dau, azik ez egiko dau. Ni por lo menos horretan pentsaten dut baitz, aurrera dala txungo dala. Gaztelu gatxe, erentxi kontu beta. Belaunaldiz belaunaldi heldu dazkune. Bai erentxi esan arren ez da konto komplikaue. Gusan, da zabon. Ez da guesterik. Ezin ze esan ditxu, ez txikitzu. Ezin ze banatu, ez rife. Ez talako zeurie edo neurie. Geurie baino.